zuri ekartu dituzte gaur Bilboko kaleak. Medikuek lehen greba eguna izan dute gaurkoa eta Osakidetzaren datuen arabera 12koa izan da jarraipena. Eragina handiago izan da ospitaleetan lehen arretan baino. Sendagileek beste 3 greba egun dituzte aurretik estatutu propioa exigitzeko. Aspaldiko deialdirik zabalena izanagatik ere, Osasun Ministerioak testua aurrera ateratzeko asmoa berretsi du eta eskumenek mugatuta daudela argudiatzen du. Mantal zuriko olatu batek hartu ditu Bilboko kaleak. Medikuek estatutu propioa nahi dute negoziazio mailan eurek erabakiko dutena. 4 greba egunetan lehenengoa izan da gaurkoa. Euskal Autonomia Erkidegoan 9.000 mediku daude greba egitera deituta. Azken datuek erakusten dute ospitaleetan eragin handiagoa izan duela lehen arretan baino. Jon Babarro, zein izan da jarraipena? Osakidetzaren arabera, arratsaldean jarraipena 7,7koa izan da, eta goizeko txandaritako kionez 7,5koa. Bihar ere elkarretaratze gehiago egingo dituzte, hemen Gurutzetako ospitale honetan goizeko 10etan eta Donostian goizeko 12etan. Medikuak nazkatuta eta haserre daude, beraien ahots propioa nahi dute negoziazio mailan beraien lan baldintzak negoziatzeko. Besteak beste 24 orduko guardiak 17 mugatzea eskatzen dute, eta gainera lanordu horiek kontutan izatea erretiratzeko momentuan. Hori da gaur goizeko manifestazioan jarri duten adibidetako bat. Aste batean 80 ordu baino gehiago lan egitera ere iritsi daitezkela eta guardiak orduak ez dutela kotizatzen. Bata zuriak jantzita irten dira kalera Euskadiko medikuak. Nekatuta eta haserre daude. Sendagilek diote ministerioaren estatutuak ez dituela aintzat hartzen euren betiko eskariak. Guardia motzagoak eta borondatezkoak izatea esaterako. 24 orduko guardiak oso arriskutsua die, bai profesionalen osasunerako, bai gaixoendako. Zezudan amasunean, ez dakiz emat ordu lanian, ezin josun lagin arreta berdinakin. Lan arruntaren gainetik egiten duten lana. Borondatezkoa izatea eta ero kontutan ukitzea erretira ondako. Eta Madrileko negoziazio mailan duten ordezkaritza eskasa kontutan izan da, mahai propioa eskatzen dute. Nahi dugu mahai propioa izatea, gu geu gero baldintzak negoziatzeko. Euren lanak pazienteengan eragin zuzena duelako lan baldintzat duinak eskatzen dituzte. Lan uztea ospitaleetan abaritu da gehien. Jende asko junda kanpoa. Nos acaban de comentar que hay huelga y he faltado a la uni y todo. No salgo de médicos y ahora, pues a ver, atrasar todo. Es nekien zegoen la greba. Ponía un cartel de servicios mínimos, pero es mi doctora. Baina gaixoen babesa ere jaso dute. Eskubideak ere zatu behar dira, defendatu. Hemen espazioago aurre eitzen da kale hartatzen, ez da kasu zer eginik. Ostiralera arte jarraituko dute greban.